Orduan, txakurrek eta sandwichek tratatu da. Bere guztoko gazan dago. Eta motora? Erakutsi kartulinean. Fiando nindik, la camioneta estaba. Daia ibaraukoa. Daia zeukusten da. Daia zeukusten kamiona. Bai. Ba, txakurre, txakurre bai. Tenar kamiona itxen. Jaure, batiziekin. Bizekin. Asko gonzakin. Neupez. Andoni bizekin. Boi. Hola. Mira, esa sandwichea gusta bilatxu. Hauze. Ezpite duze. Hauze. Hauze tata. Segitzen duzu aita. Kamioni. Biarre. Segitzen duzu aita. Biarrima. Kauda. Karaz, zentzu. Hauze. Hauze. Kamion sartu. Aixe lagun bitzetze. Sandwichera kamioni. Baina, egiten daude txarrixe asko. Txarri mundeko zara. Ez daude! Bazetako txarrixe parantetek. Beste bat, emonteko diru asko. Zure aitak zuk zeitzen dauz. Txarrixe gero zitzen dauz. Kamionin! Egun eitzen dauz. Nundi gara. Kamioien? Atzi. Atzi. Nundi! Nora. Baserrizetatik matadero edo? Urrungunea. Nora. Ba, batzuk etzik. Kamioni gustatzen. Bai. Ja, gehien zein gustatzen Batzuk jatzen. iruko zen. Antoni, gehien zein gustatzen. Esperma. No, bera. Indazte. Zeitzen dauz. Zeitzen dauz. Ota, eragainik, pepa, hemen beba asko gauza. Idati, ikusten. Hau da. Hau. Mane, erako arropa geratzen zituz zure manepa. Ba, hauze. Hauze. Bakatzen zuzen. Ikusi. Erakutsi. Horixe. Horixe. Eta... ¿Listo, Annalí? Bai. ¿Dónde está? Andoni, a ver, Paul, zein da zure galdera? Antoni,
jarri. Jarri hemen, hemen. Danok ikusteko, da Paul dizute galdera. Bai. Bakarrik ez nire txipuai. Dasan. Eta batzutan nire nire eta ama. Eta nik ere zehar de ezta? Ike bota. Andoni baina, eh? Horren barrazkatu dire. Andoni baina. Ia, Mikel ez du, egin barriro galdera, Mikel. Maske, te dana ni bota itxena. Zera izan da hori? Oso ondo. Asko. Ba. Mendekan. Mendekan. Asko gauza. Mendekara. Mendekara. Ia. Akoda. Undainera. Undainera. A ver, Dier, galdera bat. Dier.